Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zarta. Egun batez banana zale nagusi. Ni tximino dantzari pare gabea naiz, begira! Eta gu gara bi, zera, bi! Biakal. Aizue, entzun denok! Saiatu jirabira osoa egiten! Hitz egiten ari naiz gero! Itzontzi alakoa. Nahikoa da! Zer? Asko zobeto. Tira ba. Dakizuenez Kongo-Bongoko urteroko suetena da hau. Urteroko maitasun jaialdia. Hori dela ta, gure etorkizuneko agintariak hitz batzuk esango dizkigu. Zuekin, Donkey Kong! Nekez helduko da kakati hori agintari izatera. Tira ba, esan zerbait, Donkey Kong. Ondo esan duzu lagun. Ze esan du? Bakea lurrean eta onak izan urkoekin. Lotxagarria da, hau alda agintariek jokatzeko modua. Eta, jeluskor zaude, pekaiztia. Zuk ez duzulako etorkizunean, agintari izateko aukerarik. Behar bada ez. Hala ere, ni bluster upellantegiko jabea izango naiz bihar. Eta iruditzen zait, zeu zarela hemen etorkizunik gabeko tximino bakarra. Nik badut etorkizuna, nik badut! Lasai, ez da horren besterako, nik ere ez daukat etorkizunik eta naiz kezkatzen, ez hoxe. Gainera, zuk etorkizun argia duzu, laguntzaile eta adiskiderik onena izango zara. Mila esker, Donkey Kong, baina hori ze baino naiz izango laguntzailea, bigarren banana. Gaurkoak bezalako bakegunek duten gauzarik onena da, zuretzat oso zaila dela bazterrak nahasten ibiltzea, krokoputz. Egunak amaitu egiten dira tximino zaharralakoa. Oh, etxizazu behingoz. Sekula ez duzu irabaziko. Ez behintzat Donkey Kong, Kongo-Bongoko tximino handi eta sendoena, gurekin daukagun bitartean. Ezer ez da amaitzen den arte. Elkarrizketa hau behintzat amaitu da. Zergatik hitz egin duzu etsaiarekin? Ustekabeko erasoa joal izateko. Ustekabeko erasoa? Zergatik ez daukat horren berririk? Orduan elitzatekeelako ustekabekoa izango lerdoalako. Suetenean parte hartzen dugula sinetxaraziko diegu, baina azpitik maltzur jokatuko dugu, isilpean. Zuk? Bai, babalorek irtena, ziurtatu behar dugu Donkey Kong ez dela inoiz agintari izango. Kaixo, Donkey Kong. Kandi! Zoragarria. Nire eskutuko armasuntxigarria ateratzeko ordua da. Banana zala? Begira. Donkey Kong! Zer egin dut? Norena da banana zalori. Ze banana azal? Lurrean zegoena. Nik zapaldu berri dudana. Buruan duzuna zalak irten alakoa. Amaitu da gurea. Ez niri deitu ez agertu ere egin inoiz ere ez. Inoiz ez? Hori oso denbora luzea da. Ai. Tximu txikitze operazioaren lehen urratsa primeran irten da. Tximu txikitze operazioa?
Kongo-bongoko biztanle guztiak Donkey Kongen aurka jarriko ditut. Bizkar emango diote denek. Krankik agintari gai berri aukeratu beharko du. Behin Donkey Kong tximinorik sendoena baztertu ondoren, erasoa oso erraza izango da. Eta orduan, agintari izatea benetan merezi duena agertuko da. Nor da hori? Neu! Muskerkoipetsu kakatialakoa! Zueten egun zoriontsua pasatzen ari zara? Ez, neska lagunak utzi egin nau. Donkey Kong! Zu morroi paregabea zara, itzuliko da. Hala uste duzu? Bai, horixe, morroi bikaina zara. Kongo-bongoko tximinorik indartsuena, agintari izan behar duena. Ezta? Eta zer? Eta zer? Neska hori burutik kendu behar duzula. Ezin dut inola ere kandi burutik kendu. Zergatik ez duzu surf egiten? Ur freskoa, olatuetan gozo-gozo kolunkatzea. Egon! Bai? Surfean egitera joango naiz! Hori bai ideia bikaina. Nola ez zait ba niri bururatu? Bai, egundoko ideia da! Ez zerkeztu Donkey Kong geldiaraziko! Oso erraz irteten ari da dena. Zu zeu izan zaitez, Donkey Kong! Esan, zuk zer diozu, Funky? Tira, lagun, ez dakit nire taularik onena da. Ondo zainduko dut. Taula hori nire lagun mina bezalakoa da. Elkarri loturik gaude beraz osorik itzuli. Azkena, azken putz! Azkar! Baina zer egin behar dugu? Zer nahi du berorrek? Lapurtu taula. Taula lapurtzeko? Hori txarra da. Jakina txarra dena. Gu morroi gaiztoa gara baboalakoa. Beraz hartu taula eta goazen hemendik. Bai, baina lehenengo eskatu barkamena, babo deitu didalako. Egia, zuzen zabeltza. Ez dakit zeharraio gertatu zaidan. Orain eraman taula lerdo astak irtena! Bai, ur gozoa! Oh, ez! Funkeren lagun mina! Funky! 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 Esnatu lagun! Zer? Esnatu! Berri txarrak dauzkat! Non dago nire taula? Desagertu eginda! Desagertu, promesa egin didazu lagun zeure hitza eman didazu ez da lan? Ez da nire errua izan. Baten batek lapurtu dit. Sentitzen dut. Aitzakiarik ez, Donkey Kong, ederra egin duzu. Ez da nire errua izan. Nola izango zara gure agintaria? Arazoak dituzunean egia esateko ere gauza ez pasara. Hau bai egun zatarra. Kongo-bongoko lagun guztiak nirekin aserretu dira. Lehenengo Candy, gero Funky... Ez horrelakorik esan, Donkey Kong. Gu zurekin gaude oraindik. Bai, anima zaitez. Gogoratu ni laguntzaile nauzula. Bigarrena agintean, eta lagun mina. Baita ni ere. Mil esker. Naizu, orain joan beharra daukat. Lasai, nik Dixie lagunarekin emango dut eguna. Gero ikusiko zaitugu. Bai, gero arte, Didi. Guazen, Donkey Kong. Tira, Kruxa. Entzun egin nahi dut. Zer? Zure imitazioa! Oh, ederki. Bai, oraintxe. Ustak irtena. Koko eskuratzen dudanean... Ni ez, baboa! Imitatu Donkey Kong! Oh, barkatu. Uste nuen berori imitatzea naizuela, jauna. Egizu oraintxe haren nahotza!
Bananak, bananak, bananak. Banana besterik ez daukat buruan. Zoragarria! Prest gaude hirugarren faserako. Alegia Donkey Kong bere lagun minarekin aserraraztea. Bitxori harrikada bakarraz. Gaiztoa naiz gero! Hau leku zoragarria da, ezta? Bai, Didi ekarri behar dut egunen batean. Neska lagunarekin etortzen nintzen ni. Baina hori amaitu eginda. Besteren bat aurkituko duzu, Donkey Kong. Eta zergatik ez du, Dixie? Marrazkitxo maitagarria, ederra zara gero. Baina ze gertatzen zaizu? Nik ez dut ezer esan baina. Zure lagun minaren eskari? Tera, elkar ditzagun muturtxoak, Dixie. Didi tximinoten telorrek ez du sekula ere jakingo. Azpikari zantarra lakoa, birritan gainera. Didiri esango diot eta ikusiko duzu. Zer? Baina zer esan dut? Bai, esaiozu Didiri. Bigarren mailako banana zaleta tximino erdi horri. Horixe, jakina esango diodana. Esango diot baizein lagun ardagarria zaren. Nola izango zara agintari, zutaz fidatzerik ere espadago. Baina zer egin du, Dixie? Isilik eserita egon naiz? Hori alta lagunaren jokabidea! Nire adiskide mina izateak ez dizu horretarako eskubiderik ematen! Nola izango zara agintari zutaz fidatzerik ez badago! Nik ez du zure neska nahi. Sekula ere ez du nahi izan. Zeuretzat. Orain bespretsatu gainera! Gure adiskidetasunak igogailu honen bidea hartuko du! Berakoa! Berakoa! Ez dut ulertzen. Candy, gero Funky, ondoren Dixie eta orain Didi. Lotan dago. Tximutxikitze operazioaren azken faseari ekingo diogu. Krokok, ez inola ere bigundu. Egizue ahalik eta kalterik handiena. Prestatu, apuntatu. Tripa festa ederra izango dugu! Utzi irtete! Eta hemen froga salatzailea utziko dugu. Susmo guztiak Donkey Kongengana zuzenean. Bete dugu egitekoa. Prest, martxa! Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi. Nire etxea! Suntziturik! Nork egin ote du horrelakorik? Nork? Ez zinezkoa da! Donkey Kong! Susmo txarra hartzen diot deialdi honi. Krankik benetan aserrez irudien. Ez dut zurekin hitz egingo! Hitz egin duzu baina. Ez dut berriro egingo! Oja, zer gertatu zaio Krankiren etxeari? Aizu, Kranki, ondo altzaude! Zer gertatu da? Ez esan ez dakizula. Zer? Ez hasi tontoarena egiten. Hemen daukat begien aurrean froga, tximino astakirtena. Oja, banana azala! Argitako nork egin duen, Donkey Kong! Hori ez da nirea. Bai, horixe ez dena. Begira, banana puska bat dago oraindik hor. Nik inoiz ez dut zati txikiena ere eusten. Emango didazu? Donkey Kong? Honekin nahikoa da. Etorkizuneko agintariaren tituluak enduko dizut. Ez dut beste aukerarik. Zer? Ezin duzu hori egin. Neuk aurkitu nuen kokoa. Neure aurpegia dago bertan. Didi! Bai! Ederki! Neu naiz! Neu! Badut etorkizuna! Etorkizuneko agintaria naiz! Ikusi duzu! Kokoak hitz egin du! Naiz agintaria! Mendizurietarako joaneko txartela emango dizut! Eta ez zara itzuliko! Enaiz sekula bigarren bananazalea izango! Kongo bongoko errege izango naiz! Don Juan Tximinoa! Mendizuriak. Lurra eta glaziarrak baino ez daudean. Eta ez dago
Ez dago bananarik. Aizu, Donkey Kong! Bai? Bidaia ona izan! Eta ez itzuli! Agindu zehatzak ditut lagun. Mendizurietan bota behar zaitut. Heldu gogor! Baina han ez dago bananarik, ez da, Funky? Han ez dago ezertxo ere. Elurra baino ez. Hortxe daude, prestatu bira egiteko. Orain akrobazia txiki bat eta... Ez dakit ze jazo zaidan, inork egindakoen erruak niri. Esango aldit inork zegin dudan gaizki, galdurik nago hemen bakarrik. Ez dakit zer nahi duten denek nigandik, naizena naiz hori dakit nik. Lehen nintzen den eta lehenengo, orainen naiz ezer hutsaren urrengo, heroi hutsala. Goldarra pala, heroi hutsala. Heroi hutsala. Gure plana ezin hobeto irten da. Donkey Kong tximinok irten hori ezabatu egin dugu. Gure trebezia militarari esker. Zera, zure planari esker jakina. Orain dugu bai azken erasoa egiteko ordua. Behin betiko konkista. Blusterren upelantegia suntxitu behar dugu. Zergatik upelantegia? Zergatik eskoa zuzenean kokoaren bila? Lasai, gauza bakoitza dagokion unean. Operazioaren laugarren fasea da oraindik. Zuk upelantegiari eraso eta upel lehergarriz beteko duzu munizio biltegia. Horrekin eta nire armadarekin, tximuek ez dute babesik izango, batez ere Didi txoriburu hori badute. Buruzagi! Arrabio garungabe horrek upelantegiari eraso nahi dio. Buruzagiari deitzeko ordua iritsi da. Arraioa, baina zertan nabildi diren aurpegia kokoan jarrita. Zenetik ateratan nabil, uste dut gogorregia izan naizela Donkey Kongekin. Etorkizuneko agintari izendatu zaituzte, mundiala da hori. Bananazale nagusia, zeu zara orain. Mila esker. Eta orain, musu handia derra emango dit bananazale nagusiak? Nork nik? Jakina ba? Aizuen, nahikoa da. Ez da une egokia, Cranky. Krokoputzek eraso egingo dio upelantegiari, eta arase joan behar duzu oraintxe. Zergatik nik? Zeu zarelako gu guztion etorkizuneko agintaria, eta Kongo-Bongoko babeslezaren aldetik, bizi arriskuan jartzeko prest izan behar duzu eskatzen zaizunean. Bizi arriskuan? Nola pentsa liteken izango naizela errege. Ez baitakit zer egin hori egingo diot mesede. Ni naiz bigarren banana, atzean egoten naiz hori da nire lana. Ni naiz bigarren banana, nola izangoten naiz ba errege. Poztu beharko nuke bai, baina nien naiz bat ere gai, ez dut nahi. Bera data mamiak guztion eroia. Bigarren banana nauzu, harekin nabiluzu, bakarrik naiz mukizu. Bigarren banana nauzu, nola izangoten naiz ba errege. Errege, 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 errege,
Kaixo, kandi ederrori. Aizu, Donkey Kongek alde egin behar izan duenez. Elkarrekin irtengo gara? Ez da pentsatu ere, Bluster. Zer? Plum! Hau erasoa da! Erasoa? Amatxori ez zaio bat ere gustatuko. Ustazu ama bingo, zergela! Apuntatu eta zo! Ez! Nahiago nuke Donkey Kong hemen balego. Zaila da onartzea, baina nik ere horixe nahi nuke. Nork egin behar du barre orain, Tio, nahikoa da zapaburu handituak! Kongo bongoko etorkizuneko agintari naizenez, ospe egiteko agintzen dizuet! Begira nor dugun salbatzailea, tximino erdi nanoa. Egin zo! Ni ere jatekoa! Eneiz jangarria! Lagundu! Zer gertatzen da orain? Lagundu, Cranky! Deitu Donkey Kongi! Deitu Donkey Kongi! Bai, handikotearen beharra dugu. Bananak behar ditut. Bananak! Banana sorta ederrak! Biba! Denak niretzat! Oh, ez! Irudikeria izan da. Bizitza ez da bat ere bidezkoa. Tira, utzi zeure patuaz kexatzeari. Arazo ezin larriagoak ditugu pelantegian. Didi arduratuko da horretaz. Gehiagizkoa da txoriburuarentzat. Zeu zara lana egin dezakeen bakarra. Baina ahul nago. Ezin dut. Ez dut banana bat bera ere jan egun osoan. Ederki ba. Bananak! Nola utziko nizun ba alde egiten biderako banana mordotxoa eman gabe. Denak niretzat! Ez alda inor etorriko gu salbatzera. Aukera gutxi dago. Donkey Kong non zaude! Hementxe, laguntxo! Donkey Kong! Donkey Kong! Lasai, handikote, dai! Dai, guazen hemendik! No! Donkey Kong! Izugarria izan da, Donkey Kong! Zeu zara gure heroia! Heroia, bai! Viva! Ez da polita, baina hala izan behar du. Poste naiz hor dagoena zuzarelako eta ez ni, Donkey Kong. Gainera, ni bigarren bananazale bikaina naiz, ez da lagun? Tira ba, lehenengo bananazalea elitzateke lehenengoa izango bigarrenik ez balego. Begira, lehenengo banana emango dizut orain. Eta ondoren bigarren banana. Egon, lasai, Donkey Kong. Gogoratu horrek sartu gintuela nahazpila honetan. Tximinoa oianetik ezaba dezakezu. Baina ezin oiana ezabatu tximinoaren baitatik!